Bale, Josebak bideoa jarri beharko luke hasi ahal izateko. Bale, Joseba, eskerrik asko. Bueno, Begoñak esaten dit ordua baino lehen ezin dagula hasi, nik erloju batean eta 30 daukat, bestean eta 29, bueno, itxengo dugu pixka bat, eta ondo entzuten zait? Ados, mila esker. Begoña, zuk esan noiz hasi. Ja, hasi gaitezke, 30 Bale, beraz hasiera emango diogu 2020 urteko, abenduaren 9ko udalbatzari. Bilkura telematikoa, Zoom bidez egingo duguna, 2310 dekretuan oinarrituta. Begoña, igual hasiera emateko saioari emango dizut hitza. Bai. Lehenik komentatu bilera honek balio izan dezan, legeak adierazten dula, udalkide guztiak egun behar dutela Espainiar lurraldean kokatuta. Eta hori baieztatzearren, inork aurkakorik ez badu esaten behintzat, ulertuko da denak Espainiar lurraldean zaudetela. Eta horrela gelituko da aktan jasota. Ados, hori esan da gai zerrendaren lehenengo puntuari helduko diogu. Udalbatzak 2020ko azaroaren 24an eginiko osoko bilkura telematikoari dagokion bideoakta egoki bada onartzea eta bozkatu egingo dugu. Bozkatzeko akordatuko zarete, bi gauza egin behar ditugula, alde batetik participantes atalari emanik levantar la mano edo eskua altxa, bai? Eta aldi berean ere irudian gure eskua altxata agertu beharko da dagokion bozkarekin batera, bale? Orduan iruditzen baldin bazaizue aldeko bozkekin hasiko gara eta bi gauzak egin behar dira batera. Eskua altxa telematikoki eta presentzialki, pantailaren bidez, bale? Ados, hau batez onartu da. Bale, bigarren puntuari helduko diogu jarraian, ondorengo ebazpenen berri ematea, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak 2358 zenbakitik 2504 zenbakira, biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Zakite puntu honen inguruan, inork alderdiren batek zerbait esan nahi duen. Ados. Hirugarren puntuari helduko diogu beraz. Hirugarren puntua da alkatearen 2297 zenbaki dekretuaren berri ematea, kidean hitzeko hainbat organoetako kideak aldatzeari dagokionez.
Nen inguruan, alderderen batek zerbait esan nahi duen. Ados, laugarren puntuari helduko diogu beraz. Alkatearen 2005 zenbaki dekretuaren berri ematea, trafiko eta garraiotako delegatu aldaketari dagokiona. Nen inguruan, inork zerbait esan nahi duen. Bosgarren puntua kontu hartzailetzako txostenak dira. Honen inguruan, inork ezer. Ados. Seigarren puntua gai ordenean proposamena da, itxitako ekitaldietako diru-sarreren baja. Honen inguruan zerbait esateko. Hau bozkatu egin behar dugu. Bai? Beraz, aldeko bozkak eskatuko ditut lehendabizi eta esan bezala alde batetik pantailan altxa behar dugu eskua eta bestetik norbera dagoen tokian, bale? Orduan aldeko bozkak. Iñaki, altxata daukazu eskua? Ez dut ikusten. Zerrenda osorik. Ados, ulertzen dut. Ados, ulertzen dut dauzkagula. A ber, Jesus. 15 taldeko eta 6 kontrako, ez da? Bueno, 6 kontrako ez barkatu. 15 taldeko, bai, 15 taldeko dauzkagu? Bai, venga, jetxiko dugu. Bai, kontrakoak orain. Kontrako bazka bat daukagu txokolo, edo eskua jetxiko dugu. Eman behar diozu pantailan eskua jesteari. Ados, abstentzioak, orain. Bost bakarrik ikusten ditut pantailan. Bai, Montse aida eskua altxatzen, baina ez dio markatzen. Monse, tienes que dar también a levantar la mano en la pantalla. Tiene que, Monse. A mí me aparece un OK de Monse en la pantalla, no sé a vosotros, me sale un dedo así, o sea. Un OK sí, pero no levanta la mano. Tiene que aparecer en azul. Tiene que aparecer en azul. Le estoy dando y pone un dedo así, pone luz verde. Y en mi pantalla aparece el dedo así. ¿Pero en participantes? Sí, en participantes. Participantes. Ay, más. La parte de abajo de todos los que estamos tienes participantes. Si Sí. le das a la parte derecha, te aparecerá, a la mano derecha te va a aparecer todo el listado de los que estamos en el pleno. Sí. La última parte de ahí abajo pone levantar la mano. ¿Ves el...? Ah, bai. Es que ricasco. Bai, orain bai. Hauek ziren abstentzioak, bai? Beraz, dauzkagu 15 taldeko eta 6 abstentzio. Mira. Ados? ¿Y se baja sola? Tienes que dar. Hay que darle, Dile que le tienes que dar. Vale. Gracias. Vale, bueno, bagoaz aurrera, gai ordeneko 7. puntuari helduko diogu orain, eta hemen daukagu 2020 kreditu konpromisoen kreditu aldaketa espedientea onartzea. Barkatu? Jose Ángel? Ez dakit zer esaten ari zareten. Perdón, puntuan gaude, bai? he oído que decían el 8 y es el 7 el que falta.
Zazpigarren puntuan gaude bai. Ez dakit nik zer esan dudan, baina zazpigarren esan nahi nuen. Ez dakit interpretearen kontua izan da edo nerea, baina bueno, zazpigarren puntuan gaude bai. Eta proposamena da. 2020 18 kreditu konpromisoen kreditu aldaketa espedientea onartzea. Hori da puntua, bale? Eta hemen hauasun zinegotziari emango diot izan. Bale, arratsalde on danoi, bueno, labur-labur danok jakitun geralako, badakizue hain zuzen ere naiz eta aurrekontu prorrogatuak izan datorren urte honetan, urtarrilaren baterako nahi genitula konpromiso kreditu batzuk ja martxan eduki hainbat proiekturi bidea lehenbailen eman alizateko, eta baita ere dagoeneko genitun batzuk modifikatzeko. Horren ondorioz, modifikazio batzuk egin ditugu eta onartzera goaz aurrera ateratzen baldin bada noski proposamena 4 milioi eurora arteko konpromesu kreditoak datozen 3 urtetarako 3 proiekturen baitan. Lehenengoa eta gian importanteena kopurutan diru aldetik eta gian baita ere bere ibilbideagatik Pontikako aparkalekuei dagokiena izango litzateke. Kasu honetan garaje berri batzuk egitea ari gera aurre ikusten eta hartarako 2021an 400.000 euro, 2022an 1.200.000 eta 2023an 600.000 euro. Gero beste alde batetik legegintzaldi planean jasota dauden estalpeak eskola eremuetako jolas eremu horiek estaltzeko 2 estalpe egitea proposatzen dugu, bata 2021an 500.000 eurorekin kaputxinotan eta beste bat 2022an Markolan beste 500.000 eurorekin. Eta bukatzeko Sarriegi plazaren birgaitzea burutzea aurre ikusten da, elkarlanean garajeen jabeekin, eta kasu honetan 500.000 euro datorren urtean, eta 100.000 2022an. Eta esan bezala, 3 urtetan 4 milioi eurotako inbertsioa. Ordu, bueno, pues uste dut merezizuela sikiera berriro ere berreskuratzea numero guztiak eta nahikoa importanteak diralako gehiago oraindik kontestu honetan. Eta nik nire partetik besterik enuen esateko. Ados. Ba, hau esan da, nahi baldin baduzue hitzartzeko ronda bat irekiko dugu, Elkarrekin Podemos. Bai. Bueno, desde Elkarrekin Podemos Ezker Anitza vemos esta modificación de créditos plurianual importante para nuestro municipio, para que Rentería avance y se ponga a disposición, se pongan las necesidades específicas y comunes a disposición de nuestros vecinos y vecinas y también sus barrios, ¿no? Más allá del acuerdo de todas las formaciones de este consistorio, también debemos destacar el proceso integral llevado a cabo por el equipo de gobierno, ¿no? para este acuerdo, puesto que estas modificaciones o los proyectos que llevan estas modificaciones han sido también compartidos con nuestros vecinos y vecinas y con los agentes de los barrios. Por un lado, el parking, como bien ha dicho la delegada de Hacienda, por un lado, el parking y el parque de Barandiarán en Pontica, con la asociación de vecinos, que también entendemos da una solución a la propia problemática del aparcamiento en el barrio y en la zona centro, y recuperar una zona verde en el propio barrio. Luego también el proyecto de la Plaza Sarriegi en Beraún, con la asociación de usuarios de los garajes de Isidro Ansorena, una reurbanización del espacio público que da solución a una problemática que se daba durante muchos años, así asumiendo cada uno las responsabilidades o gastos que podamos asumir por el bien común, y damos una solución a un problema que había. Luego, en cuanto a las cubriciones, ahí todas las formaciones también estaremos de acuerdo, puesto que llevábamos en nuestros programas en las elecciones, ¿no? Las cubriciones. En este caso, la que se da en el barrio Capuchinos, en el centro Cristóbal Gamón y en Marcola, en las Agustinas. Son importantes estas cubriciones, las vemos en el día a día, tanto en las que se han hecho en Beraún como en el centro, puesto que estas cubriciones nos permite abrir unos espacios públicos, abrir unos espacios en la calle donde también se llenan de vida nuestros barrios, se socializa entre vecinos y vecinas y bueno, es muy, muy positivo para los barrios. Estos proyectos de
de calado y descentralizados más allá del propio centro y con una inversión de 4 millones de euros en estos tiempos del COVID y teniendo en cuenta la reducción de ingresos que tenemos, tanto al conscientemente y por unanimidad habiendo acordado la congelación de las ordenanzas fiscales y luego sobre la reducción que tenemos del COFIN del ingreso de la Diputación, es un reto importante asumir estas inversiones que junto con el plan de choque hará que Rentería camine, ¿no? y avance. No es fácil, pero creo que un reto entre todos y todas lo estamos llevando a cabo. Y cuando hablamos de poner en el centro a la gente, también hablamos de poner en los barrios, ¿no? Y especialmente impulsando estas acciones también de accesibilidad y de desatascar unos nudos que había en diferentes años, porque si tenemos en cuenta este trabajo en común con los agentes sociales y desde el ayuntamiento, hacemos comunidad, que es hacer pueblo. Horregatik gure aldeko bozka izango da. Eskerrik asko, Jon. EAJ-PNVk hitza hartu nahi du. Bai, kaixo, arratsaldeon. Abenduaren 2ko antolaketa batzordean bezala, gaurkoan ere kreditu konpromiso hauek aldatzaren alde bozkatuko du Eusko Alderdi Jeltzaleak gaur. Gure aldeko bozka emango dugu, aldaketa hauek orain hartzea beharrezkoa iruditzen zaigulako. COVID-19aren krisi honetan argi ikusi da, egoerak eskatzen duenera egokitzea beste erremediorik ez zegula geratzen, baita elkarlanerako momentua dela. Guk krisiaren lehen egunetatik adierazi dugu borondate hori. Batzuetan elkarlanerako aukera hori eman zaigu, eta beste batzuetan ez. Eta eman ez zaigunean gure ezinegona azaldu dugun bezala, uste dugu bidezkoa dela kasu honetan ogasun zinegotziari eskerrak ematea. Gai honen inguruan emandako argibide eta informazio guztiarengatik, eta gure zalantzak argitzeko azaldu duen disposizioarengatik. Aldaketa honek atzerapain batzuk ekarriko ditu, batetik Gaztainoko igogailuan eta bestetik Barandiaran parkean. Zuzen esateko Gaztainoko igogailuaren atzerapena ez du aldaketa honek ekarriko. Dagoeneko ekidin ezina den atzerapen bat islatu baino ez du egingo. Liburutegiaren lekualdatzeari lotuta dagoelako eta leku honan izandako ezbeharrek lekualdatze hori atzeratu dutelako. Hala ere, gure herriko irisgarritasuna hobetzen jarraitzeko ezinbesteko pausoa da Gaztainorako igogailu bat egitea. Eta ziur gaude posible den bezain laster guztiok egongo garela ados proiektu horri berrekiteko. Atzeratu egingo da baita ere Barandiaran parkea, eta bertan kokatzea aurreikusten zen aparkalekua lekuz aldatuko da. Beraun kalearen behealdean autopistaren alboan eraikiko baita. Kasu honetan, erabakia ez du hainbeste halabeharrak bultzatzen. Proiektua ekonomikoki eta jasangarritasun aldetik egokitzearen beharrak baizik. Egia da, egin batean, erdiguneko aparkaleku arazoi irtenbidea emateko helburua zuen aparkalekua beraun kalera urruntzeak helburu hori pixka bat lausotu dezakeela. Baina egia da baita ere, lur saien ezaugarriengatik aldaketa honek beharren eta kostuen arteko oreka hobea lortzen duela eta justifikatuta dagoela. Alde positiboan ditugu aspalditik datorren arazo baten konponbidea eta gure eskolen azpiegituretan hobekuntzak. Serriegi plaza eta azpiko aparkalekuan arazoa aspalditik dator. Aurreko legealdian hainbat batzorretan izan genuen hizpide. Jarraipen estua egin diogu eta gai konplexua izan da. Garajeen emakidadunen eta udalaren arteko akordioa lortzea ez da erraza izan. Adostasun honekin, emakidadunek beren arazoak konpondu dituzte. Udalak bere ondarea babestu du, eta Beraun auzoak espazio berri bat irabaziko du, aspaldian erabat utzita dagoen espazioa. Bestalde, herriko bi eskoletan patioak estali ahal izango ditugu. Argi daude, gure herrian jolaserako espazioa estali batek ematen dituen abantailak. Bi proiektu horiek gauzatzeak justifikatzen du kreditu aldaketa hau egitearen premia. Izan ere, Sarriegi plazaren kasuan, garajeetako emakidadunek berme hori eskatzen dute obrei ekin aurretik, eta bestetik, eskoletako patioak estaltzeko, Eusko Jaurlaritzaren dirulaguntza eskatzeko ere beharrezkoa da udalak estalkiak egiteko, beharrezkoa baliabideen erreserba egitea. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere interbentzioa amaitu nahi du hasi duen modu berean. Argibide guztiengatik eta elkarlanerako erakutsitako prestutasunagatik ogasun zinegotziari eskarrak emanez.
eta bide horretan gure konpromisoa berretsiz. Ezinbestekoa da momentu hauetan proiektu garrantzitsuak lehenestea, eta hauek ekonomikoki bideragarriak izatea, baita gardentasunez eta elkarlanean aritzea ere. Horrela bakarrik lortuko baituko aurrera egitea, eta errenteriarren bizikalitatea hobetzen jarraitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Teseren txanda da. Arratsaldeon. Bueno, en primer lugar decir que vamos a votar a favor de este punto. Para decidir nuestra posición tuvimos en cuenta diferentes perspectivas y al final decidimos hacer un ejercicio sencillo. Estamos de acuerdo con los proyectos que vamos a aprobar hoy y creemos además que la coyuntura nos exige arrimar el hombro para sacar adelante los diferentes proyectos que sean beneficiosos para el municipio. Además de esto, como se ha comentado, en nuestro caso algunos de ellos son inversiones que venían reflejadas en nuestro programa electoral y en alguno hemos empujado especialmente para que se llevara a cabo. Por poner un ejemplo, la renovación de la Plaza Sarriegi es una intervención que viene enquistada de años atrás y por la que hemos trabajado mucho para que saliera adelante. Y nos alegramos de que por fin se vaya a realizar, sobre todo para tranquilidad de los vecinos. Una vez dicho esto, queremos entrar en algunos detalles que creemos que son importantes en este punto y que se ha mencionado poco. Por un lado, queremos mencionar que aprobando esta modificación dejamos de lado, al menos por el momento, dos proyectos que este ayuntamiento había planteado como estratégicos para el municipio. Por un lado están los garajes del Parque Barandiarán y, por tanto, la planificación que se había hecho para urbanística de esa zona. El primer problema que le vemos a la gestión que se realiza, no solo en cuanto a esta zona, sino a toda la política urbanística y de movilidad sostenible, es que a nuestro juicio carece totalmente de planificación. Hoy vamos a aprobar un aparcamiento en la calle Verón y ya hemos dicho que nos parece positivo para el barrio y por tanto vamos a apoyarlo, y abandonamos el proyecto subterráneo en el Parque Barandiarán. Pero lo que nos preocupa, y lo hemos comentado en algunas ocasiones, es que no es una decisión basada en una planificación de las necesidades del municipio en materia de movilidad sostenible. Hace unas semanas nos presentaron una propuesta que eliminaba decenas de aparcamientos en la calle Sorpinchulo y que, por cierto, dudo que se lleve a cabo. Y la semana que viene será otra, pero parecen más propuestas fruto de ocurrencias o necesidades del momento o incluso necesidades presupuestarias que de una planificación integral de las necesidades del municipio. No es la primera vez que decimos, tanto en público como en privado, que creemos necesaria para todos estos temas un plan de movilidad urbana sostenible. Además de esto, no estamos satisfechos con la gestión que se está realizando alrededor de la construcción del Parque Barandiarán. Esto lo venimos diciendo no solo el último año, sino en la anterior legislatura. Se comprometieron ustedes a construir el Parque Barandiarán en la legislatura 2015-2019. Y estamos a diciembre de 2020 y no sabemos cuándo se va a cumplir ese compromiso. Por otro lado está el ascensor de Gaztaño. Quiero recordar el debate que tuvimos en diciembre de 2018, no puedo dejar de mencionarlo. Hace 2 años estuvimos hablando de este ascensor con motivo de la aprobación de los presupuestos de 2019. Cuando el Grupo Socialista propuso que no se metiera esa partida y se utilizara para otras necesidades, ya que sabíamos que no se iba a ejecutar, desde el Gobierno se nos acusó con muy malas maneras de no tener compromiso con el centro, y nuestra respuesta fue que no tenía nada que ver con olvidarnos de los vecinos del centro y de Gaztaño. Tenía que ver con que no iban a ser capaces de ejecutar la inversión. 2 años y 2 presupuestos después, nos vemos en la tesitura de tener que cancelar un compromiso de crédito para 2021 porque no cumplieron con un compromiso que tomaron hace 2 años, como ya indicamos en 2018. ¿Y por qué no se ha ejecutado este ascensor? Porque estamos a diciembre de 2020 y todavía no contamos con el edificio de Lecuona, como se ha comentado por parte de alguien. No voy a entrar mucho en este tema porque es por todos conocido y se sabe cuál es nuestra posición, y además entiendo que en los próximos meses tendremos ocasión de hablar del tema. Pero creemos que la gestión que se ha llevado a cabo en la construcción del Centro Cultural Lecuona es muy mejorable, difícilmente en nuestra opinión se puede realizar peor, porque tenemos una obra todavía sin concluir y con unos costes que a día de hoy desconocemos. Eskerrik asko, Isak. Bilduran etzanean, Itziar. Bai, arratsaldeon guztioi, eta nik pixka bat ogasuneko delegatuak
aurkeztu du konpromiso aldaketa honen zioa edo, baina nik, begirada edo azpimarra jarri nahiko nuke gaur herri ereduan, ezta? Herri ereduan nolabait baliatzen duguna konpromiso aldaketa hau sakontzeko izan ere guk pandemia honen olatua nolabait gugan iritsi zenean irakurketa oso argi bat egiten genuen, ezta? Eta irakurketa hori bazen beharrak, gizartean zeuden behar berriak sortu baino pandemia honekin dagoeneko bertan genituenak areagotu edo ikusgarriago egin zirela, ezta? Eta beraz, gaur planteatzera gatozen proiektuak, dagoeneko esan den bezala ez dira proiektu berriak, hain justu ere gobernu taldeak gure 2019-2023 agintaldi planean aurkeztu genituen proiektuak dira, baina koiunturak eraginda, hemen ere aipatu da dagoeneko, ekarri nahi izan ditugunak gaur ona legegintzaldi honetan konprometitzera beharrezko ikusten ditugulako, berresten dugulako nolabait beraien beharrezkotasuna. Izan ere, proiektu hauek sakontzen dute guk azken urteotan ibilbide honetan gobernu talde bezala sakondu dugun herri ereduan, alde batetik, eta nire kide Jon Koiarka aipatu duen bezala, auzoak erdigunean kokatzen ditugulako berriro ere, kasu honetan 4 auzo, Pontika, Agustina, Kaputxinoak eta Beraun proiektu honekin. Beste alde batetik, gobernantza ereduari begiratuta, auzo horietan egin ditugun lanketak herritarrekin egin ditugulako, herritarren ahotsa eta kasu honetan auzo elkarteen ahotsa zein hezkuntza komunitatearen ahotsa jasoaz eta guretzat hori bada gure politiken erdigunean dagoen beste elementu bat, eta azkenik koiuntura hau izanik eta guztio jakinik gure aurrekontuetan zer nolako eragina izan duen pandemia honen eraginak, ezta lehenetsi dugulako berriro ere komunitatea eta zaintza erdigunean jartzea aurrekontuak doituz eta ahalik eta ondoen egokituz genituen hastapeneko behar horietara. Ondorioz, ez naiz sartuko berriro ere, ustut laurok egin duzuelako aurreko laurok proiektu bakoitzaren azalpenean, baina bai azpimarratu nahiko nuke oro har, 2 bloke izango genituzkela, ez? 4 proiektu hauekin, alde batetik argi eta garbi aparkalekuen eta garajeen beharri dagokienean, bai Beraunen eta bai Pontikan doitu diren eta aurrera eramango diren proiektu horiek gure herritarrentzat lehentasunezkoa den aparkaleku beharrari erantzun bat ematen diote, baina beti ere erantzun hori ematen diote uztartuz logika batekin, ezta? Eta hori da interbentzio horiek beti herrian espazio publikoa birgaituko dutela, espazio publikoa herritarrentzat izango dena, espazio publiko segurua herritarrak saretu eta komunitatea ereitzen jarraitzeko baliogarri izango zaiguna. Eta beste alde batetik, beste 2 interbentzioak ikastetxeetako jolastokiekin lotuta daudenak, kasu honetan ere, jarraipen bat litzake, azken urteetan estali ditugulako bestelako jolasparkeak ere, eta kasu honetan bereziki koiunturari begiratuz inork ezingo dukatu gure hezkuntza zentroek beharrezko dituztela aire librean hezkuntza jarduera garatzeko esparruak, ezta? Eta beraz, konprometitu nahi izan dugu, kasu honetan Koldo Mitxelena ikastetxeko eta Cristobal de Gamon ikastetxeko 2 jolastokiak estaltzea. Beti ere, jakitun izanik, estalpe horiek ikastetxeaz harago auzotarrentzat ere espazioak sortzen dituztela, komunitate horretan sakontzen bateko, eta gure herri bizi horretan sakontzen joan gaitezen era berean. Ez naiz askorik sartuko, baina bai aipatu nahiko nuke Alderdi Sozialistak aipatu duelako, eta udalbatza honetan ere askotan landu izan den gaia delako, Gaztainoko igogailuari dagokionean, ez garela sartuko berriro ere leku honaren inguruan gertatu den edo gertatu ez denaren inguruan hitz egiten, ze ongi dakizun bezala 2011-2015 legegintzaldira salto egin beharko genuke, bilakaera guzti horren inguruan sakon hitz egin ahal izateko. Hala ere, galdera botatzen dute, agian Alderdi Sozialistak bazekien lehenagotik ze gertatuko zen leku honarekin, suteak gertatuko zirela, guk ez genekien, ez genuen horren berririk,
Eta desde luego gure planteamendua oso zintzoa izan zen hori egin genuenean. Alderdi sozialistak horrelako gaiak lehenago baldin badakizki, agian hurrengoan zuengana joko dugu beste modu batetara galdetzera. Eta Barandiaran parkeari dagokionean ere, proiektu honek ibilbide luzea izan du, baina bai argi eta garbi kokatu nahi dugula momentu honetan guztiok jakitun garela gure aurrekontuen eta egoera ekonomikoaren larritasunaz, eta uste dut gobernu talde hau gai izan dela magnitude handia zeneukan proiektu bat oso denbora laburrean egokitzeko, birplanteatzeko, auzoarekin lantzeko, prozesu oso txukun bat garatzeko auzo elkartearekin eta auzotarrekin berriro ere urteetan landuta zegoen proiektu bat birdefinitzeko, eta iritsi garela proiektu batetara nun asetzen dugun hasiera batean proiektuaren abiapuntuan zegoen aparkalekuetarako bera, baina asetzen dugula baita ere Barandiaran parkean, etorkizun batean auzoarentzat espazio berde edo ireki bat gauzatzeko aukera bera ere, beraz, uste dut azpimarratzekoa dela koiuntura kontuan hartuta gobernu talde honek egin duen lana ere proiektu hori gauzagarri izan dadin momentu honetan daukagun terminoetan. Amaitzeko bai esan nahiko nuke, eskertzea alderdi guztiei prestutasuna, uste dugulako oso garrantzitsua dela horrelako kreditu konpromiso hau batez udalbatza honetan aprobatu ahal izatea. Bide honean goazenaren seinale, hau da, uste dut guztiok irakurketa partekatu bat egiten dugula egoeraren larritasunarena, eta ondorioz alderdi bakoitzak konpromisuz eta erantzunkizunez jokatu dugula guztiok elkarrekin herritarrei inbertsio hauek aurkezteko. Beraz, zentzu horretan, mila esker. Eskerrik asko, Itziar. Ronda egina, pasatuko gara bozkatzera, eta aldeko bozkekin hasiko gara, aldeko bozkengatik galdetuko dut. Esan bezala, lehendabizi behan eskua altxatzeko agindua eman, eta gero norberak ere eskua altxa dezala. Esku guztiak altxata ikusten ditut, eta hemen ordenagailuan ere hala daude, beraz, aho batez onartzen da. 7. puntua. 8. puntura pasatuko gara, segidan, eta 8. puntua da 2004 zenbakidun alkate dekretua berrestea, aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gaikuntzaren modalitatekoa 2020 16 zenbakiduna. Akordatzen baldin bazeate kreditu aldaketa hau pasaden plenoko gai ordenean jasota zegoen. Plenoaren gai ordenean sartu genuenean oraindik uztailean egindako enplegu planetako eskariaren ebazpenaren zai geunden, eta pentsatzen genuen plenurako ebazpena etortzitekeela, baino ez zen ebazpenik iritsi, eta akordatzen baldin bazeate mahai gainean utzi genuen puntu hau, eta epeetan sartu ahal izateko eta enplegu planekin aurrera egin ahal izateko alkate dekretu bat baliatzea adostu genuen gero hemen berresteko. Eta horixe da gaur hona ekartzen duguna, aurreko plenoaren ondoren iritsi zen lanbideren ebazpena, dekretua ere eginda dago, eta beraz berrestea proposatzen da. Eta hau esan da, ez dakit inork zerbait esan nahi duen. Ados, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak. Ados, hau bat ezan hartzen da. Eskerrik asko. Eta 9. puntuan, galdera eskarietan ez dakit zerbait dagoen, inork zerbait esan nahi duen. Ados, honekin amaitutzat ematen dugu gaurko plenoa. Mila esker. Aio.